Protekzionismoak markatu du astea hasi Washingtonen eta Bilboraino. Donald Trumpen lehen neurri izan da Estatu Batuak ateratzea Pazifikoko merkataritza itunetik. Hasi da gorpuzten America First promesa. Baina Trumpek baino harridura handiago sortu duena izan da Bizkaiko patronalaren proposamena. Zebikek eskatu du bertako enpresak eta produktuak lehenestea adjudikazio publikoetan. Eta gainera oizkanpoko koinzidentzia bat be gertatu da. EH Bilduk bat egin du patronalaren eskariarekin. Agerikoa denez ez dira soka berekoak Trump, Zebek eta EH Bildu. Protekzionismoak ertz asko ditu, globalizazioak bezala. Kontrasanetaz jabetzea da interesgarria. Batetik euskal enpresak esportatzaile handiak dira eta deigarria da patronalak eskatzea etxekoak babestea. Eta bestetik CBK-ek dio lokalak babesteak langabezia txikituko lukela eta zerga bilketa handituko lukela, baina aldi berean eskatu du zerga sozietateen zerga jaisteko. EH Bildu berriz fokua prekaritatean jarri du eta saritu nahi ditu bertako lan itunak duten enpresak lan baldintzak bermatzeko. Ez da interesgarria da. Interesgarria bezain labankorra da. Globalizazioaren eta protekzionismoaren artekoa. Argi dagoena da, si besterik ez dela egin bi joeren arteko nerboilegoka.